Ezin duzu lorik egin zure ondokoak gau osoa zurrungaka pasa duelako. Dena probatu duzu. Klaskatzea, sudurra estaltzea, ostikadatxoak ematea, baina ezer. Nola liteke dezibelio maila horrekin ez esnatzea? Talamoan dago erantzuna. Mekanismo evolutibo ankerra da logela konpartitzen dugunontzat, baina zurrungakariek gaitasun neurobiologiko bat garatu dute euren zurrungek sortzen duten zaratak ez entzuteko. Talamoak zentzumenen seinaleak bidaltzen dizkio kortex zerebralari, eta kontzientziaren eta alerta egoeren erregulazioa egiten du. Prozesu horretan, zurrungakarien ongizateagatik eta loa bermatzearren, talamoak filtro bat jartzen die kanpo estimulu horiei, eta zurrungak garrantzirik gabekotzat jotzen ditu. Hots, ez dira arriskutsuak, eta ez entzutearena egiten du. Baina horrek ez du esan nahi atsedena bermatua dagoenik. Normalean, arnasa hartzeko arazoak baitaude oinarrian, eta loaren apnea ere ager daiteke. Beraz, elkar bizitzarengatik eta osasunagatik noski, joan zure medikura fakokero bat izateari uzteko.